Gaur egungo egoera aurreskoletan Iruñean da 11tik bakarra dagoela euskaraz eta hain zuzen ere horregatik elkartu gara gaur hemen aldarrikatzera eta eskatzera udalari aurreskola guztietan euskara jartzea murgiltze eredua eskatzen dugu, hori delako kalitatea bermatzeko dagoen modu bakarra. Iruñeko euskalgintzaren aldarrikapena da auzo guztietan murgiltze eredua egotea. Horretarako izan daiteke Asironek aginte makila hartu zuenean egin zuen hiru aurreskola gehiagotan ezarri murgiltze eredua, bitarteko moduan, ez, bidean izateko aurrera pausoa orduan. Guk uste dugu hori izan daitekeela bidea. Lehenengo eta behin hiru eskola gehiagotan jarri Iruñeko hainbat lekutan, nolabait erpinak hartuta eta horren ondoren ezarri aurreskola guztietan. Oso garrantzitsua da orain bizi dugu momentua, ze hurrengo ikasturteari begira badakigu ez duela jarriko murgiltze eredua, erentziaz jaso duelako ja matrikulazio bat prest, baina daukagu urte oso bat prestatzeko bi ikasturte barruko matrikulazioa. Orduan orain gaur-gaurtik ikas gaitezela lanean, hain zuzen ere horren bila. Murgiltze eredua aurreskola guztietan.